Egunon, nire izena Mikel Rebelo da, berrehun aditu ikasle naiz, eta gaur horrengo indukzio problema azalduko dugu. Indukzio problemaren izena kordak da. Eta buruketa honek datu batzuk ematen dizkigu. Esan bezala, datu batzuk ematen dizkigu. Lehenengo datua, zirkunferentzia bat marrazten du, eta A puntua eta B puntua jartzen ditu. Eta haien bien artean, korda bat marrazten du. Bigarren datua, esaten dugu, gero eta puntu gehiago adieraziz, orduan eta korda gehiago egongo dira. Gero eta puntu gehiago, orduan eta korda gehiago. Eta buruketak galdera bat planteatzen digu. Atera behar dugu zein da buruketa honen lege orokorra. Horretarako, hemen idatziko dugu. Galdera. Zein da lege orokorra? Galderari erantzuteko, hurrengo plan hau jarraituko dugu. Plana hurrengo da. Lehendabizi, datuak aterako ditugu eta taula batean idatziko ditugu. Bien bitartean, zirkunferentzia batean adieraziko ditugu. Ondoren, patroia identifikatuko dugu eta patroia identifikatuta galdera erantzuko dugu. Zein da lege orokorra. Horretarako plana jarraituko dugu gauzapenean. Esan bezala, datuak aterako ditugu. Puntuak eta korda, bereizita. Eta esan bezala, puntu bat dagoenean adibidez A puntua, 0 korda daude. B puntu daudenean, A eta B adibidez, korda bat dago. 3 puntu daudenean, adibidez C bat B gehiago daude, hau da, 3. 4 puntu daudenean, adibidez D bat B 3 gehiago daude, hau da, 0. 5 puntu daudenean, adibidez E bat B 3 4 gehiago daude, hau da, 10. 6 puntu egonda, adibidez F bat B 3 4 5 gehiago egongo dira, hau da, 15. Hau da, planaren lehenko puntua. Bigarren puntua zein da, patroia identifikatzea. Zer ikusten dugu hemen? Gehi bat egiten duela, hemen gehi bi egiten duela, gehi 3 egiten duela, gehi 4 egiten duela, eta bukatzeko gehi 5. Ikusten dugu segida bat dela, eta zein da izen hori? Segida honen izena? Zenbaki triangularen segida. Hau da, planaren bigarren puntua. Eta zein da hirugarren puntua? Lege orokorra ateratzea. Lege orokorra. Zer ikusi behar dugu? Segida. Eta zein da segida honen formula? AN berdin N parentesia N gehi bat eta guztia zati bi. Horretarako, ondo dagoen edo ez kontrolatzeko, zenbaki bat aterako dugu. Adibidez, 3. 3, parentesia, 3 gehi bat, zati bi. Eta hau ematen dugu. 3 bider 4 zati bi. 12 zati bi, 0. Ikusten dugunez, 3 puntu daudenean, 3 korda daude. Ez 6. Horretarako aldaketa bat egin behar dugu. Zein da aldaketa hori? Hurrengo hau. Korda berdin puntuak, parentesia puntuak, ken bat eta guztia zati bi. Horretarako adibidez 5 aterako dugu. 5, parentesia 5, ken bat, berdin zati bi. Hau kalkulatzen badugu, 10 emango dugu. Eta ja, ikusiko dugu ondo dagoela lege orokorra. Eta hau baliozteko, baliozpena egingo dugu. Horretarako zer egingo dugu, zenbaki guztiak konprobatu.
lehen da bizi, bat izan da, 0 dugu. Bi puntu izan da, ja formula bat ikusiko dugu. Bi, parentesia, bi, gen bat, zati bi. Hau, kalkulatuta, bat emango dugu. Hiru puntu izan da, hiru egingo dugu formula. Hiru, parentesia, hiru, gen bat, hau guztia, zati bi. Hau, kalkulatuta, hiru emango dugu. Lauarekin konprobatzen badugu, lau, parentesia, lau, gen bat, hau guztia, zati bi. Hau, konprobatzen badugu, 0 emango dugu. Bostagaz egiten badugu, bost, parentesia, bost, gen bat, zati bi. Hau ja, hemen konprobatuta dugu, eta ikusten dugu 10 dela emaitza. Eta bukatzeko 6agaz, formulagaz berdin. 6, parentesia, 6, gen bat, eta guztia zati bi. Hau konprobatuta 15 izango nintzateke. Espero duduk eta ulertu izana.